Arratsaldeon, herri agintariok, lagunok, ongi etorri izan plazerra eta orea da niretzat, kooperatiben kontseiluaren izenean zuei ongi etorri esatea. Denon artean saria aukera paregabea da bidaide garenok elkartzeko. Aurten gainera, bertakoak eta auzokoak elkartu gara, hemengoak eta hangoak denok ekonomia sozialaren sendi zabal horretako kideak garelako. La verdad es que hablar después de haber escuchado el himno del cooperativismo no es nada sencillo porque con su desnudez, esas palabras lo dicen todo o lo dicen casi todo. Por ejemplo, nos hablan de esas preguntas que tenemos que seguir haciéndonos, porque es que la realidad se empeña en plantearnos todos y cada uno de los días algunos otros nuevos retos. Nos habla de ese futuro que tenemos que construir. Nos habla de ese futuro mejor que precisamente Naciones Unidas ha destacado al declarar 2025 el Año Internacional de las Cooperativas. Y también nos dice cómo hacerlo, porque nos habla de la entropía, de ese caos, de ese desorden cotidiano que nos empuja hacia la innovación, pero también nos habla de la utopía, de ese horizonte, de esa línea que se mueve cuando avanzamos, y no porque nos hayamos equivocado de camino, sino porque es la manera de invitarnos a seguir siempre avanzando. Bueno, hori guztia esan eta gero, hitzak aurkitzea ez da batere erresa eta gainera sentitu ere egin dugu Jon Alkain dantzari paregabearen mugimenduen bitartez. Tal vez solo podemos añadir que estamos muy felices de compartir un día, una tarde tan especial con tantas personas que estáis aquí con motivo del primer foro Asset, con cuya celebración, de nuevo, Donostia Euskadi se convierte en la capital de la economía social en un año, como decía, realmente importante. So, welcome to the first Asset Forum. We may speak different languages, we may walk in different fields, and perhaps we come from different continents, but we share the same horizon. So together, we make this place, every place, feel like home. So welcome, and thank you for being here in San Sebastián those days. Eta zer esan zuei guztioi, Euskal Kooperatibitzaren lagunok, lankideok, konplizeak, zuek etzarete gonbidatuak, zuek protagonistak zarete, hau zuen eguna da. Hoy vamos a entregar el premio Denon Artean, que es el reconocimiento del cooperativismo vasco a personas o a instituciones que destacan por su compromiso con este modelo. Bi urtez behin banatzen da, lehenengo edizioa 2019 urtean banatu zen, in memorian jaso zuen Arizmendiarreta jaunak, ondoren International Cooperative Alliancek jaso zuen, bere 125. urte urrenean, eta azken edizioa, gaurkoaren aurreko azkena, Europar Batzordeak berak jaso zuen. Aurten saria etxean gelditzen da. Euskadiko herritar guztion etxea dalako aurtengo Denon Artean saria jasoko duen Eusko Legebiltzarra. Baino hasiera behar bezala egiteko, Patxi Olabarria, Kontseiluko presidente jauna, zurea da hitza. Lehendakari jauna, Legebiltzarreko presidenta, Gipuzkoako aldun nagusia, Donostiako alkatea, Gipuzkoako batzar nagusitako presidentea, Ekonomia, Lan eta Enpleguko sailburua, Konfekopeko presidenta, CEPeko presidente, kooperatibetako ordezkariak, agintariak, lagunok, ongi etorri eta eskerrik asko Denon Artean saria laugarren aldiz banatzen dugun arratzalde honetan gurekin bat egin duzuen guztioi. Bienvenidos, bienvenidas a esta cuarta edición del Premio Denon Artean. Quiero dar una
bienvenida especial a todas las personas que participáis en el primer foro ASET y agradecer vuestra presencia, que enriquece y enriquecerá dicho encuentro y además refuerza la dimensión del modelo cooperativo y de la economía social. La entidad que tengo el honor de presidir, el Consejo Superior de Cooperativas de Euskadi, es una de las entidades que ha impulsado la iniciativa, porque creemos firmemente que este es el momento de impulsar un entorno de colaboración global para ofrecer al mundo la alternativa de la economía social como motor de transformación. Denon artean saria, kooperatiben kontseiluak sortutako aitorpena da. Garenarekin, izan garenarekin, eta batez ere izaten jarraitu nahi dugunarekin, dugun konpromisetik sortzen dena. Munduan, leku gutxi izango dira nun ekonomia eta etika hain modu naturalez elkartzen diren. Hemen, kooperatzea ez da estrategi bat, soilik gure kultura da, eta jakina denez, kulturek oinarri sendoak behar dituzte hazteko. Gurean, Eusko Legebiltzarra da gizarte oinarria, gure eraikuntza instituzionalaren enborra. El Parlamento es el lugar donde se aprueben las leyes, pero también es el lugar de encuentro, de escucha mutua, consenso necesario para avanzar conjuntamente. Hace 45 años comenzó la institucionalización contemporánea de Euskadi, y no fue casualidad que entre las primeras leyes de aquel recién creado Parlamento estuviera la primera ley de cooperativas y con ella la creación del Consejo Superior, con el fin de garantizar la promoción y la representación social de las cooperativas vascas. Lo que muchos han destacado como singularidad, la composición pública privada del Consejo Superior, es en realidad el reflejo de nuestra cultura. Empresas cooperativas, universidades, diputaciones forales, gobierno vasco, formamos parte de este espacio y es esa diversidad lo que nos distingue, pero que también lo que nos une. El cuerpo normativo que ha producido Euskadi reconoce a las empresas cooperativas como una herramienta que corrige el sistema de libre mercado, gracias a su capacidad de socializar beneficios y generar cohesión social. El Parlamento Vasco, al proteger la esencia de nuestro modelo, su autonomía, su carácter democrático, su misión transformadora, es una referencia válida para otras comunidades y otros países. Hasierako bultzada ezinbesteko izan zen, baina askoz garrantzitsua izan da ondorengo laguntza, jarrai eta sakona. Legeak paperean idazten dira, eta horietako batzuek denean txertatzen dute bere aztarna. Herri honen denean parte da kooperatibismoa, eta Eusko Legebiltzarrak bertan txertatzea posible egin du. Horregatikan eskerrik asko. Nire mezua gaur eskerrak ematekoa da, baina aukera hau baliatuko nahi dut geure buruari ere dei argi bat egiteko. Inoiz beharrezkoa da eredu kooperatiboa da. Eta guri dagokigu horren alde lan egitea. Ez geure burua proiektatzeko, lortu nahi dugun eraldaketa soziala posible egiteko, baizik. El cooperativismo vasco no surgió en laboratorios ni en despachos. Nació de dar respuesta a necesidades concretas, de la solidaridad, de la intuición colectiva de quienes pensaron en comunidad cuando todo invitaba al individualismo. En estos tiempos en los que constantemente nos preguntamos hacia dónde debemos dirigirnos, la respuesta es clara, hacia el cooperativismo, hacia la economía social. Somos la prueba de que otra forma de hacer las cosas, de hacer empresa, es posible. Arraigo, participación, riqueza compartida, empleo de calidad, igualdad de género, compromiso ambiental, transformación social, no son eslóganes. Son principios que guían a decenas de miles de personas que han hecho el cooperativismo una forma de vivir. Mugimendu kooperatibo legatua ez da iraganeko postal bat. Gaur egun ur nahasietan nabigatzeko gida, eta bereziki etorkizuna behatzeko itsasargia baizik. Eta gure ardura ez da historia eta baloreak transmititzea soilik, eguneratzea, zabaltzea eta berritzea dagokigu. Bizi ditugun aldaketak sakonak dira zinez,
Eredu kooperatibo globalak dardar egin du. Krisi demografikoa sakondu egin da. Zahartzen ari gara. Gazteengandik urruti geratzen ari gara. Ziurgabetasun nagusia den garaian, ziurtasunak behar ditugu, behar dira. Eredu sendoak, oinarriak egokitzeko eta galderai erantzuteko gaitasuna. Kooperatibak behar dira. Pero no partimos de cero. Ofrecemos un modelo empresarial probado, testado en circunstancias adversas y que ha demostrado ser resiliente. Un modelo que demuestra que se puede crecer sin dejar a nadie atrás, que se puede competir cuidando a las personas y al entorno. Porque en un mundo que a menudo se fragmenta, nosotras elegimos unir. Donde hay incertidumbre, sembramos confianza, cultivamos justicia social donde hay desigualdad. Y lo hacemos con las herramientas de siempre. Las personas, los valores, la cooperación. Porque donde hay un reto colectivo, hay una respuesta cooperativa de la economía social. Muchos y muchas de quienes estamos aquí formamos parte del movimiento de la economía social que ha demostrado que estas respuestas crean valor económico, social y cultural. Reclamamos nuestro lugar, no solo por lo que somos, sino por lo que somos capaces de aportar. Este es nuestro mensaje de hoy, expresar al Parlamento Vasco nuestro agradecimiento y reconocimiento por haber impulsado y haber hecho posible un modelo cooperativo propio. Testiguru honetan, hauxe da gure mezua gaur. Eredu kooperatibo propioa sortzea albideratu eta bultzatu duen Eusko Legebiltzarrari, gure esker onena eta aitortza egun berezi honetan. Eta zuei guztioi, eskerrik asko. Y a todos y ustedes, gracias. Ikusi nahi gaituzte baina aurkari izateko ez igintuzte baina ez alda hobe batzea beti elkarren aurka joatea baino ez alda hobe batzea beti elkarren aurka joatea baino. Objektu desiratu, ederresaneko perfektu, baina noiztik ez gara desiradun sujetu. Guk badakigu noren desira den zentroan ipini nahi duguna. Guk badakigu gure desira dela zentroan jarri nahi duguna. Begiradak eraiki baldin bagaitu egin behar duguna da elkarri begiratu. Kolektiboa ez dena alduntzea, ez delako alduntzea. Kolektiboa ez dena alduntzea, ez delako alduntzea. Elkarrengan sinistea, izango da mendekua. Elkarren lana da elkarri lekua ematea. Elkarrengan sinistea, izango da mendekua. Eskuz esku ematen da autoritatea. Hausnarketaren kausa, baina utzi dezagun liburuetan hautsa. Gure holtzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Gure sorkuntzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Gure gorputzetatik ez bada
ez da hasiko inoiz iraultza. Elkarrengan sinistea izango da mendekua, elkarren lana da elkarri lekua ematea. Elkarrengan sinistea izango da mendekua, eskuz esku ematen da autoritatea. Gure gorputzetatik hasi behar da iraultza, gure gorputzetatik hasi behar da iraultza, gure gorputzetatik hasi behar da iraultza. Hay instituciones que no solo dictan leyes, sino que tejen sentido. En el pensamiento colectivo toma forma y las palabras se convierten en caminos. Hasieratik beretik Eusko Legebiltzarra horixe izan da kooperatibismoarentzat. Ahots askoren etxea, adostasunen sustatzaile eta jagole, lan eta amets partekatuetan sinisten duten gizartearen anistasunaren isla. Kooperatibismoa eta legebiltzarra bien bor bereiz eta sustrai amankomuna. Nacidas del impulso social, nacidas de la voluntad democrática. Biek ikuspegi bera partekatzen dute. Etorkizuna denon artean eraikitzen da. Hoy miramos atrás con gratitud y miramos adelante con confianza. Veamos ahora un sentido homenaje a quien supo entender y acompañar la fuerza transformadora del cooperativismo. Denon artean saria, Eusko Legebiltzarra. Badira herri bat eraikitzen laguntzen duten balioak, oinarri sendoak. Badira oinarri horiek lege bilakatzeko erakundeak ere, instituzio sustatzaileak. Biak ala biak ezinbesteko osagaiak. Nestor Basterretxearen izaro ez da artelan soila. Eusko Legebiltzarra bera irudikatzen du. Enborra, gure herri erakundetzaren zutabea, garenari eusten diona. Herri Biltzarra, herri ahotsak proiektatzen dituen anistasunaren jagole eta bermea. Parlamentua gure herriaren itxaropenaren oihartzun instituzionala da. Eusko Legebiltzarrak herrigintzaren zimenduak zaindu, proiektatu eta kooperatibismoa arautu du, noski, baina ez bakarrik hori. Herri honen esentziaren zati garrantzitsua dela ulertuta, Eusko Legebiltzarrak kooperatibismoa babestu eta garatzen lagundu du. Consenso propio del respaldo que ofrecemos al mundo del cooperativismo. Una demanda que ha venido de la propia mano del Consejo Superior de Cooperativas. 1982an, dena zegoen egiteko herri erakundetzaren bidean. Oinarriak sortu behar ziren, zimenduak jarri behar ziren eraikuntza berriari sendo eusteko. Eusko Legebiltzarrak urte horretako lehen kooperatiben legearekin sortu zuen Euskadiko Kooperatiben Goren Kontseilua. Lege bat baino gehiago izan zen, aitorpen bat, etorkizuna irabazteko oinarri sendo bat. Es una ley que responde a las inquietudes precisamente del mundo cooperativo, que es aquellos a los que se va a aplicar. Urteetan zehar, konpromiso irmoa erakutsi du Eusko Legebiltzarrak kooperatibismoarekin. Legedia eguneratuz, azkena 2019koa, eztabaida aberasgarriak sustatu, ekosistema kooperatiboa garatzen lagundu, 11 izan dira konpromiso hori berretsi duten eguneroko lanak. Kooperatibek aurpegia eta begiak dauzkate, arima eta bihotza, baina baita indarra, pisua eta datuak gure ekonomian. Euskal kooperatibak herritik sortu gara, herriak gara, eta herrigintzaren bidaide izan gara.
ezin da ulertu euskal kooperatibek ekonomiari, gizarteari eta kulturari egin dioten ekarpena erakundeen inplikaziorik gabe. Ekarpen horren ezinbesteko bidelagun izan da Eusko Legebiltzarra. Kooperazioa ez baita lan egiteko modu soila. Elkarrekin bizitzeko modua da. Den-dena eginkizun genuela, batera egin genuen aurrera. Gaur, kooperatibismoak eraldatzen jarraitzen du, eta hasieratik izan den bezala, Eusko Legebiltzarra lagun dugu. Etorkizunean ere, halaxe izango da, indarrak batuta, gizarte bidezkoago, parte hartzaileago eta kohesionatuago baten alde. Bidea hasi baino ez da egin. Hauxe saria, hobeto esan da, hauxe saria, Patxi Olabarria mesedez, zatoz nerekin, saria eman behar dugulako, pixua du, Pixua du, ondo heldu, zuk emango diozulako, Eusko Legebiltzarreko presidente andereari, Bakartxo Tejeria mesedez zuek lagundu, txalo artean, mila esker. Eskerrik asko. Orain, bere hitzak entzungo ditugu. Aurtengo, denon artean saria Eusko Legebiltzarrea, Bakartxo Tejeria anderea nahi duzune. Lehendakaria, Kooperatiben Kontseiluaren presidentea, agintariak, kooperatibistak, legebiltzarkideak, menditugunak, Jaun Andreok, arratsaldeon. Eusko Legebiltzarraren izenean eta nire izenean eskerrak eman nahi ditut. Denon artean Euskal Kooperatibismoaren saria Eusko Legebiltzarrari emateagaitik. Hore bada saria hau jasotzea, are gehiago kooperatiben nazioarteko urte honetan. Sari honek kooperatibismoa eta enpresa eredu sozialagoa bultzako aberastasuna hobeto banatuko eta gizarte osoaren aurrera bideari laguntzeko egin den ibilbidea aitortzen baitu. Privilegio bat da, oraindaino izandako sarituen artean egotea, kooperatibismoarentzat garrantzitsuak izan diren eragileen artean. Besteak beste, Jose Maria Arizmendiarreta, Nazioarteko Aliantza Kooperatiboa edo Europako Batzordea bezalako erakundea. Eratu zenetik, Eusko Legebiltzarra Euskal Kooperatiben mugimenduarekin inplikatuta egonda. Euskadi aitzindaria izan zen estatuan kooperatiben lege propioa egiten. Eta lege hori, Eusko Legebiltzarrak onartutako lehen 20 legeen artean egoteak kooperatibismoak gure herrian duen garrantziaren neurria ematen du. Lehen lege hartan, Euskadiko kooperatiba mugimenduaren berezitasuna eta garrantzia azpimarratzen zen. Eta bereziki nabarmentzen zen Euskal Finantza egituraren osagaia erabakigarria dela. Lehen lege horrek eta hurrengoek aitortzen dute enpresa kooperatiboek gizarte arduratsuagoa, sozialagoa eta inklusiboagoa eraikitzen laguntzen dutela. Mugimendu kooperatiboak laburbiltzen ditu Euskal Herriak dituen elkartasun, berdintasun, kohesio eta iraunkortasun balioak. Eta nire ustez horixe da, hain zuzen ere, Legebiltzarrarekiko harremanaren gakoa. Ganberak, herri burujabetasuna gordetzen duen aldetik, Euskal Herriaren sentimendua islatzen du, eta ondorioz, kooperatiben munduaren beharrei eta eskaerei erantzuteko erantzunkizuna sentitzen du. Eta hori da, ia mende erdiko bizitzan egin duena. Sinbiosi horren emaitza da Eusko Legebiltzarrak kooperatibei buruz aldarrikatutako 3 legeak, 1982koa, 1983koa eta 2019koa. Horiekin batera, uneko testuinguru ekonomiko eta sozialera egokitzeko eta sektorearen beharrei bide emateko onartu diren aldaketak.
Lege horiek guztiak euskal erakundeen, kooperatibisten eta zerikusia duten eragileen arteko lankidetzaren emaitza izan dira. Eta kasu askotan, adostasun eta babes zabala izan dute legebiltzar esparruan. Batzuetan, aho batez ere onartu izan dira. Finean, legebiltzarrean onartu diren akordio zabal horiek euskal gizartearen sentimenduaren ispilua dira. Babes horren azken adibidea, 4 legebiltzar taldeek aurkeztu berri duten ekimena da. Legebiltzarreko 75 legebiltzarkidetatik 77 sinatu dute. Ekimen hori laster eztabaidatuko dugu osoko bilkuran, eta ziurrenik beste talde baten aldeko botoa ere izango du. Legez besteko proposamen honek gure lurraldearen eredu ekonomiko demokratikoagoa, iraunkorragoa eta errotuagoa eraikitzeko euskal kooperatibismoak betetzen duen zeregina aitortzen du. Bertan, azpimarratzen denez, eredu kooperatiboa Euskadin ekonomia produktiboaren eta gizarte ehunaren zutabe sendo bat da. Bereziki, ziurgabetasun globalaren eta egiturazko eraldaketaren testuinguru batean. Eta dinamismo horrek, berrikuntzaren lurraldean, errotzearen, gizarte kohesioaren eta mugaz gaindiko lankidetzaren aldeko apustu sendoarekin batera, Euskadiren garapen jasangarrirako eragile estrategiko gisa kokatzen du kooperatibismoa. Horrela sentitzen du legebiltzarrak, horrela sentitzen du euskal gizarteak. Amaitzeko, gure eskerrona berretsi nahi dut, eta orain arte egin dugun bezala, laguntzen jarraitzeko borondatea azaldu. Garbi daukagu, kooperatibek mundu hobea eraikitzen dutela, eta gure eredu ekonomikoaren ezinbesteko elementu direla. Legebiltzarraren izenean, gero eta kohesionatuagoa den gizarte bat eraikitzen jarrait ezazuela nahi dugu. Mila esker. Eskerrik asko. Mila esker. Eta zorionak. Eta orain deitu egingo diot Eusko Jaurlaritzako lehendakari jaunari, Imanol Pradales jauna, eta saria eman egingo dizut, ez dira hemen gelditu. Zuena da, Denon etxea dela esan dut, baina ez da hola, zuena da. Hauxe da, denon artean saria. Eta beste ezerk baino beto ordezkatzen du herri honen eskertza, irudi honek gizartea eta erakundetzearen zutabeak hemen islatuta. Zorionak, Eusko Legebiltzarrari, eta bereiziki eskerrik asko. Txalo. Mila esker. Eta orain, lehendakari jauna, zurea da hitza. Legebiltzarburu anderea, diputatu nagusia, Donostiko alkatea, herri agintari eta ordezkariok, sailburua, Euskadiko Kooperatiben Kontseiluko presidente eta lagunok, jaun Andreok, arratsaldeon. First of all, let me say something with you in English. Welcome to every people coming from abroad, from many countries. I have the pleasure to have Sunday with you, and you are in one of the most beautiful cities here in the Basque Country. You are welcome to our country, so enjoy. And please speak about the cooperativism model also in your countries, because it's very important for our society, for our country, and also for this world. So thank you so much for being here. 2018an eman zenuten lehen aldiz Euskal Kooperatibismoaren denon artean saria, Jose Mari Arizmendiarreta aitortuz. Bere karpera gogoratuz hasiko ditut hitz hauek. Izan ere mundua eta gure herria asko aldatu badira ere, irakatsi eta erakutsi zigunak nire ustetan indarrean jarraitzen du. 3 ardatz lortu zituen Arizmendiarretak ongizatearen eta aurrera bidearen irukia marrazteko. Pertsona, ez norbanakoa, jarduera ekonomikoa eta komunitatea. Hoiek guztiak uztartu egin zituen. Harentzat lana eta enpresa, pertsonaren eta gizartearen hazkundea errazteko tresna ziren. Berdintasunaren, justiziaren eta integratzearen helburuei erantzuten zien garapen ekonomikoak.
Ikuspegi humanista hori dago ekonomia sozialak Euskadin duen pisuaren atzean, ikuspegi humanista. Eta pisuarena laburbiltzen da pare bat datu emanez. 94.000 lanpostu eta 4.000 enpresa gutxi gora bera. Bizi ditugun aldaketa teknologiko eta demografiko sakonen aurrean, eredu hori indartzea eta berritzea dagokigu mundu ziurgabe honetan are gehiago. Gobernu programaren 70. konpromisoa da ekonomia soziala babestea eta sendotzea. Aurrera pausoak eman ditugu legealdi honetan. Akordioa lortu genuen, Konfekopek enplegu politika aktiboen garapenean parte hartzeko. Legea aldatu genuen larrialdi egoeretan kooperatibek baliabide gehiago izateko. Proiektuen sorrera eta hazkunderako finantzak eta tresna berriak jarri dugu martxan. Eta atzo bertan, Eusko Jaurlaritza, Arizmendiarreta Social Economy Think Tank elkartean kide sustatzaile bezala parte hartzea erabaki genuen gobernu kontseiluan. Baina ez da nahikoa, aurrera jarraitu behar dugu. Denon artean sari honek, edo honen izenak ondo dioen bezala. En pocas semanas homenajearemos a los miembros del Gobierno vasco creado hace ahora 45 años. Resulta significativo, y aparecía en el vídeo, que ya en 1982 el Parlamento Vasco, zorionak, aprobara la primera ley de cooperativas. Se daba así carta de naturaleza institucional a una forma de hacer arraigada en nuestra historia. Diría que arraigada en la cultura vasca, en la agricultura, en la pesca, en el pastoreo, en la artesanía y también en el trabajo comunitario. Obedece de alguna forma al ADN de este país, a la cultura del trabajo de este país. Una forma de hacer que había sido trasladada allá por los años 40 del siglo pasado al ámbito industrial, con éxito a través de lo que luego sería el Grupo Mondragón y cuya regulación además era absolutamente necesaria. En 1993 aquella ley se renovó y más recientemente se volvía a adaptar el sistema normativo a la realidad de nuestro ecosistema cooperativo, con la ley de 2019, aprobada por unanimidad en el Parlamento Vasco. Este creo que es el camino a seguir: proactividad, cercanía, colaboración público-privada y, sobre todo, potenciar aquello que nos hace diferentes y singulares en un mundo tan complejo como el que estamos viviendo. Instituciones que damos cauce a lo mejor de la iniciativa social y comunitaria. Un país de personas, de agentes, de asociaciones, de empresas, de instituciones públicas que cooperamos a una en pos del bien común. Y, por lo tanto, creo que hoy es especialmente merecido que el lugar en el que reside la soberanía vasca sea quien reciba este premio. Zorionak Eusko Legebiltzarra denon artean sariagatik. Desde Pepe Mújica hasta el Premio Nobel de Economía Joseph Stiglitz han conocido y elogiado el modelo vasco de economía social. Un modelo centrado en la persona que ve la riqueza no como un fin en sí mismo, sino como un medio para el bienestar, la cohesión y la justicia social, pero no podemos dar este legado por sentado. Tenemos que mantener nuestra competitividad en un contexto global marcado por cambios demográficos, tecnológicos y sociales de enorme magnitud. Y para ello creo que tenemos que ejercer y cultivar cada día los valores, el propósito, el sentido y el espíritu que están detrás de la economía social y detrás del movimiento cooperativo. Y para ello, Parkatu, como dijo Arizmendiarrieta, tenemos que aprender y transformarnos permanentemente. Aset eta aseten sorrera aurrera pauso nabarmena izango da eta seguru nago egunotako nazioarteko foroa ere oso emankorra izango dela ekonomia sozialaren eredua berritu eta nazioartean zabaltzeko. Beraz eta bukatzeko berriz ere zorionak Eusko Legebiltzarrari, eutsi goiari eta gure ereduari. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuritzengatik, lehendakari jauna.
aurten urte hau, 25. Kooperatiben nazioarteko urtea da. Donostia, Gipuzkoa, Euskadi berriro ere ekonomia sozialaren hiriburu epizentroa bilakatzen da. Eta prest gaude, horixe esateko ere elkartu gara gaur. Ozen esateko prest gaude dagokiguna egiten jarraitzeko. Ia hemen utziko dugu, baino sorpresatxo bat gorde dugu, azken momentu honetarako, eta berealaxe ulertuko duzue, zer den eta ze ederra izango den.
ia amaitu dugula esan dut, ze azken sorpresatxoa ikusten duzu, ezta? Ze jarraian, mokado bat hartzeko aukera izango dugu, podemos tomar ahora algo seguidamente, pero no lo vamos a hacer en el lugar habitual, lo vamos a hacer en el lugar donde se reúnen los y las protagonistas, porque vosotros, vosotras, sois las protagonistas. Si podéis acompañarme, os estamos esperando. Eskerrik asko, zorionak, eta hementxe, zuen zai gaude.